Kasti. Pues hementxe, bueltaka, Euskal Herriari buelta ematen. Nondik zatoz? Pues aste honetan 4 hiriburuak egin ditut. Bueno, Hegoaldeko 4 hiriburuak. Beraz, bai, kilometro dexente egin ditut. Zer moduz Kasti esan du, baina kaso esan barko nuke, zer moduz Castillo Suarez Anderetxi eta agurgarria Euskaltzain oso zaren honetan? Bueno, ez dakit, ni toki guztietara joaten naiz esaten dut. Bueno, Castillo izena da, ez? Osasun zentrotan, liburutegietan, da, ni horrekin joaten naiz. Castillo izena da, eta horrekin nahiko. Hilabete batzu joan dira, jada, sarrera hitzaldia egin zenunetik, zer moduz dara mazu kargua? Bueno, nahiko, esan dut, ez dit denbora eman lan handirik hartzeko egia esan. Lana eman zidan, sarrera hitzaldiak berak, eta gero aldez aurretik, Miren Agurmea beri erantzuna egin nion da, horrek eman zidan. Lan handiago eman zidan, Miren Agurri erantzuna egiteak, nereak idazteak baino. Tartean, gintonikik izan altzen, izan ere aipatzen zenuen, ez da? Limon ondo bat, gintonikei Miren Agurmea beren baratzean edo lorategian edo, ez da? Hori da, ez? Badauka lorategi bat lekeitian da, eta limoi ondo batekin. Eta nik badakit, badagoela jendea autogonbidatu dena baratze horretara. Baina nien naiz, joan, ze udar lanean aritu naiz. Hemendik nola baiteko eskaera? Nola baiteko eskaera hemendik? Ez, autogonbita ez, baina aipua behintzat da. Ja, bueno, haizu, ostaliertxa ona da, ez, Miren Aguroseak. Sasoi bete-betean hasi zinen, sarrera ekitaldian, hasi eta 5 lerrora edo kilker deitu baitzen nion Patxi Zabaletari. Eta ez zegoen aurrean. Deitu baitzen nuen. Bai, hori aizpako esan zian, hori esan diozu, ez? Eta, bueno, bada, bere ezaugarrietako bat, nik uste. Pepito Grillo aipatzen zenuen. Bai, Patxi Zabaletak dauka, nik uste, justiziaren oso zentzu, ez dakit nola, oso barneratua dauka justiziaren zentzua eta, bueno, iruditzen zait, bueno, nik uste akordatuko garela beti berak daukan, zen horrengatik, ez? Bai. Euskaltzaindiaz dio, oso erakunde zaharkitua dela eta oso emakume gutxi dagoela euskaltzain osoen artean. Zuk zer diozu? Bueno, egia da, alegia, baina, bueno, azken aldian sartu gara, Miren Agurmea be, Itxaro Borda, ni neu, Garikano ere sartu da, esan dut, bueno, beste batzuk sartu gara, eta ez gara linguistak, gainera, literatur zalea gara, eta, bueno, itzultzaile bat, orduan, bueno, beste kolore bat emango diogu, nik uste. Akaso zenbaketa egiteko tenorean, sagrario alemanek balio bikoitza auki beharko luke, jagon zaila hankazora jarri baitu. Ze lan egiteko doaia edo gaitasuna daukan emakume honek. Bai, bitxia da, ze karnetik ez izateko eta autorik ez izateko, ze gaitasuna daukan toki guztitan egoteko. Bai, eta bueno, orain sakelakoa badauka, baino lehen, en fin. Bai, badakit zertaz ari zaren. Euskal Herria Irratian kolaboratzen dut, zenbaitetan erotzeko modukoa da. Zuk ere hor ikusten duzu zeure burua, ez da? Jagon sail horretan. Bai, nik korpusekoa enaiz, idazlea naiz, baino, bai, nik uste dut, edo literaturan, edo jagon sailean, bai. Hor dagoela netoki azkenean ni euskal gintzatik nator. Zehazkiago, euskal gintzatik eta lanbidez gainera euskal teknikaria naiz, hori da, sustapena da nire jarduna, bai. Akaso horregatik, hasi eta berehala Patxi Zabaleta aipatuta gero ofizialtasuna aipatu zenuen. Bai, ze gauzak ez dira gehiegi aldatu, Patxi Zabaleta 87an sartu zen Euskaltzaindian, eta niri batzutan lantokian pasatzen zait, ari garela, aldarrikatzen gauza batzu, ni lanean hasi nitzenean aldarrikatzen genituen berberak direnak alegia. Orain entzuten nion bortziritan hasi nitzen lanean, eta orduan eskatzen genuen liburuzain euskaldun bat. Eta auzitara joan ginen, eta bar. Eta orain afera berberarekin jarraitzen dute, orduan gezurra dirudi ze gutxi aldatu diren gauza batzuk. Gertatzen zitzaidan alabarekin. Gure garaian ikasle moduan udari ikastolan aldarrikatzen genituen berberak, aldarrikatu genituen, handik 40 urtera alabaren kontura, eta oso etxigarria da. Ofizialtasunaren normaren kontra, beraz, urteak eta urteak, bake euskarofobak oso temosoak direla.
Euskaltzaleok behar bezala ari gara, o birpentsatu beharko genuke egiten dugun hori? Uste dut, badagoela neke orokor bat militantzia guztietan, eta jetxi dela gure ez dakit exigentzia maila edo baino baita gozamenerako diren gauzak ere, Antzezlan batzuetan, jende gutxi ikusten duzu, antzokian, eta iruditzen zait, mobilizatzeko gure gaitasuna oso kamustuta dagoela, eta hori ez bakarrik euskalgintzan, gauza askotan, askotan. Ez dakit, ni naiz oso gogoeta zalea. Egiten dira kongresoak, egiten dira txostenak, ni naiz oso, ez dakit nola esan jardunekoa eta oso kudeatzailea. Ez dut gogoetarako balio egia esan. Nuen asmoa gogoeta eskatzeko, hildo honetatik beretik saiatuko gara. Konparazioa esan duzu gero eta jende gutxiago mobilizatzen dela, baina beste molde batean mobilizatzeko saiakera egin zuten iragan udaberrian sorioneku ekimenetik. Gustatu zitzaizun, molde berri hori izan daiteke bidea, topagunetik ere lantzen ari dira aldaketa bat diskurtsoan? Nik uste dut horrek ekarri zuela ilusioa, eta azkenean oso zentratuak egon gara salaketan eta pixka bat zer falta zaigun, ze muga ditugun, ze utxune ditugun, horiek nik uste dut oso ondo zedarrituta ditugula. Baina behar zela nolabait, ez dakit, txute bat aurrera jarraitzeko azkenean, euskalgintzako lana oso nahikoa da, eta oso desatsegina, eta oso txarrekoa askotan. Eta nik uste dut behar dugula, ez dakit. Ez dakit nola dirazi, baina zerbait bizipoz txiki bat emango dizuna aurrera jarraitzeko. Zagit ez dute dagoen horre titularra, elkarrizketa honetako segi ezagun nola nahi ere. Beste kontu bat aipatu nahi nizuneko, isilpean pasa dena, edo bintzak hauts gutxi arrotu dituena publikokita da, Euskara Bideak eta Eusko Ikaskuntzak egin dutela ikerketa soziologiko bat, Nafar nortasunaren inguruan, eta horren ondorioetako bat, izan da, Euskararen onerako Euskara eta abertzaletasuna bereizi egin behar dela, zer iruditzen zaizu gogoeta hori? Nik uste dut hor gauza batzuk nahasi egin direla. Batetik egin dela ikerketa bat, ondorio batzuk izan dituenak, eta gero ondorio horiek ez dituzte sinetxi edo badago jendea bat egiten ez duena ondorio horiekin, eta iritzi artikuluak egon dira, eta bar. Nik uste dut hor, abia puntua dela okerra, alegia, ikerketa batek dauzkan emaitzak, eta horiek dira. Egin da teknika batekin, gustatu edo ez, eta hori da dagoena. Ez zait iruditzen hortik, iruditzen zait hortik atera nahi izan diren ondorioak edo proposamenak edo nolabait aipatzen diren hildoak, ez dakit nik ikerketa egin duten horiek esan beharko lituzketen, nire ustez ez. Gogora etortzen ari zait, zein zuen izenburu atal horrek, ondorioen atal horrek, eta zen eskatu gabeko ondorioak, zerbait. Nik uste dut zuhurtziaren doaia oso gutxi dagoela zabaldua. Utz ezagun azterketa hori bazterrean eta heldi ezaiogun beste kontu bati. Esan dugu, ez da, ofizialtasunaren hormaren kontra, ofizialtasunaren ukazioaren hormaren kontra, hamarkadak daramatzagula 2015ean mugarri bat ezarri zen, eta kontua izan zen halako batean euskaltzaleak iritsi zirela agintera, bai Nafarroako gobernuan, baita Iruñeko udalean ere, udaletxean ere konparaziora. Eta hor gertatu zen gauza bat, eta izan zen euskararen aurkako jarrera asko hasi zela herriberaldean edo erdaldunen, Nafarroako erdaldunen artean, eskualderik erdaldunenetan, ez da? Nola bizi izan zenuen? Ez daukat azalpenik horretarako. Ze iruditzen zait, hizkuntza politikak ez direla hain ausartak izan, eta ez dutela horren besteko eragina izan, areago herriberaz edo eremu horretaz ari baldin bagara. Iruditzen zait, askoz ere kezkatuagoak egon beharko ginatekela eremu esan dezagun misto euskaldunean, hain zuzen ere politikak ez direlako iraultzaileak izan. Badago nolabaiteko aitortza bat hizkuntzari edo formak ez dira hutsalak, hori egia da, aurrekontua handitu da, egia da,
baino ez zait iruditzen politika ausarta egiten arenek euskara bidea, eta oso ongi dago toki guztietara joatea, eta esaten dut, nik beti esango dut, formak ez direla hutsalak eta balio simbolikoa daukate, ekitaldiek, ekintzek, erakusketek, eta bar. Baino, karo, urte asko pasatu dira egiazki aldaketa sakonik gabe. Eta iruditzen zait, gu egon beharko ginatekela asaldatuta edo minduta. Harritzen nau beste horrek, baino ez dakit, ez daukat azalpenik horretarako. Izan ere orain, agintean PSN dago, indarra euskaltzaleen sostenguarekin, nola mugiarazi PSN? Nik uste PSN dela eta ez dagoela modurik mugiarazteko. Iruditzen zait, PSN-ekiko daukagun, ez dakit begirune edo esperantza hori, sentitzen duguna, noizbait ere aldatuko dutela jarrera, eta iruditzen zait, alferrikakoak guztiz. Aldaketa etorriko bada, ez da PSN aldetik etorriko, inoiz. Oidan iritzia, Eta areago, txibitek azken aldean egin dituen izendapenekin, eta bar, oso, hain zuzen ere, herriberari begira egin ditu. Eta UPN-erekin berdin geundeke? UPN-ek badauka gauza hon bat. Eta da, oso garbi esaten zuela zeren kontra zegoen. Eta zer ez zuen egingo. Iruditzen zait hemen, adibidez orain, Nafarroko gobernuantik ateratzen diren mezuak oso kontrajarriak direla. Ze batzutan, batzuk aditzera matute, bueno, baliteke lege aldatzea, ikusiko dugu, eta taberna eta txibiteari dira esaten. Ez, lege ez dugu aldatuko. Orduan ez dakit, nik uste dut gu daukagula arazoa, ze espektatibak ditugun PSN-erekiko, eta nik, osea, ez dut Federico hortan. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan nola osazu panorama, izan ere asko zopeek zeudela zirudikeen, baina azken aldian oldarraldia pairatzen ari dira. Hor, juridikoki ez dakit nola esan. Garai batean baganeukan gauza bat, Nafarroan ere bai, eta zen ziurtasun juridikoa. Hau da, kupa genekien, zertzen legezkoa, zerrez, noraino iriz gintezken, eta zerbait egiten ari baldin baginen legetik kanpo edo legetan zehazten etzen zerbait oso konsiente ginen. Nik uste dut ez genula espero, hain zuzen ere, onartuak zeuden lege horiek askotan ez direla ez oso, en fin, ez dakit nola esan, ausartak, horren kontra ere egingo zutenik. Nik uste dut hor, nazten direla batzuetan bi gauza eta oso delikatuak dira, eta da lanerako eskubidea adibidez, eta krisi egoera batean jendea sentiberagoa da horrekiko. Hau da, nork eduki dezaken lanerako aukera. Eta iruditzen zait oso arriskutsua dela hori. Jendeak nolabait barneratzen baldin badu, hori, ideia hori, azkenean hizkuntzaren kontra egiten ari gara. Baina guri pasatu zaigu, ni Arbizun bizi naiz, eta mediku euskalduna geneukan. Eta orain, erdalduna daukagu. Baina oso pozik gaude gutxienez medikoa daukagulako. Eta orduan, karo, egoera, bestelako egoera, hizkuntzaz aparte dagoen egoera hori okerragoa denean, onartzen ditugu gauza batzuk hizkuntzaren kontra bestela onartuko ez genituzkenak. Iruditzen zait. Ingurumari horretan zer egin dezake Euskaltzaindiak? Euskaltzaindiak... zure ustez? Euskaltzaindiak badu gauza on bat, eta da Euskal Herri osoko erakundea dela. Eta ez daude inbeste, ez daude inbeste. Eusko ikaskuntza ikastolen elkartea, Euskaltzaindia ez daude hainbeste. Nik uste dut Euskaltzaindiak bitarteko gehiago behar dituela zerbait egin nahi baldin badu estatus alorrean. Korpusean badaude adituak, badau jende pila bat lanean, baino iraultza, estafean iraultza bat beharko luke. Eta galdetzen hasita, eta da beste norabide bat hartzeko, zer egin dezake Euskaltzaindian poeta batek? Nik oso biezak zer egiten dudan horre.
Galdera ona da, ez baitakit. Egin dugu, irailean egin genituen poesia jardunaldi batzuk Lekeition, eta, bueno, bada, ez dakit. Egin ditzakegu gauzak literatur zaletasuna sustatzeko, baino eske hiru poeta sartu gara. Eso ausartak zaretelako, ezta? Behin baino gehiagotan esan eta idatzi duzu idazteko ausardia behar dela. Noski, bai, behatzailea izan eta ausarta izan, bai, biak batera, bai. Gauza gehiago esan dituzu, konparaziora idaztea ez dela terapeutikoa. Niretako ez. Eta ez daukadala bizitza interesgarria idazten dudan hori guztia idazteko ere, bai. Zai dut, niretzako terapeutiko balitz, ez dakit. 13 ISBN erekin, ez dakit, egiko nuke oso bizitza, ez dakit, gora beratxua edo ez baitakit, baino. Esaten du, ez da, sufrimendutik idazten duela eta sufrimendua gainditzeko eta bar, ez da? Hombre, oso pozik zaudenean ere idaztea da, behar bada egingo zenuken azkeneko gauza. Baina niretako ez da detonante bat inoiz, ez. Bueno, hor aipatu duzu zeharka beste kontu bat, autofikzioa den ala ez oso interesgarria iruditu zitzaidan, hori ere aipatu duzu, hori ez dela autofikzioa, baina, ez da? Baina, karo, azkenean gure galbaea hor dago. Guk hautatzen ditugu hitzak, guk hautatzen ditugu irudiak, bai. Bada, ezakit, noizbait, nire nagusia izan da urteetan Adolfo Araiz, eta iruditzen zait asko ikasi duela beragandik, templea batez ere, baina haserretzen iten esaten zianean poetan itzela, alegia, aditzera emateko sentiberan itzela, eta horrek eske, mira, tio barkatuko. Izan ere, oso hotz moduan azaltzen zara, zure Alaska liburuan, ez da? Dena da elurra eta negu kolore eta hotza. Hombre, ni ba naiz distantziak eta espazioak maite dituen emakume bat, naiz neska irekia, ez naiz inoiz izan. Orekatzeko maitasuna ere asko aipatzen duzu. Bai, lengoan hitzaldi bat eman nuen, Blanka Llun Bidalekin maitasunari buruz, eta egin nuen bilaketa bat nire testuetan maita, eta gauza pila bat atera dira, bai. Liburu honetan berezik iruditu zait, asko eta asko dagoela maitasunaren inguruan. Bai, eta iruditzen zait, behar bada ez dela hainbeste idazten maitasunari buruz. Esplizituk esan nahi dut, espresuki, behar bada ez da hainbeste aipatzen. Baina, batzutan oso modu ironikoan idazten dut maitasunari buruz. Ni ere bai. Ni berez ironikoa naiz, horregon autofikzioaren esaten zenuenean, ni ironikoa baldin naiz, ateako zait. Bai, ezinbestean. Sormen prozesuaz ari gara, nolabait ere idazketa prozesuaz, eta horra atentzioa eman dit, sarri kontatu duzula, zure liburuak hainbatetan abiatzen dituzula izenburutik. Bai. Ideia bat izaten dut, eta hortik abiatzen naiz, eta gero oso metodikoa naiz, eta nik kapaz naiz liburu bat bilabetetan idazteko. Baina, karo, horretarako izan behar duzu gauza asko bizita eta gauza asko irakurrita. Biak. Izan ere, destilazioa da zure idazketa metodoa, ez da? Ba, ni hitz gutxikoa naiz. Nire emailak eta nire mezuak, 2 lerro baino gehiago, mezuek 2 lerro gehiago baldin maituzte, gauza txarra da hori. Baina, nola zenioen, okerrezpa naiz, sarrera hitzaldian zen, etzazula idatzi, nunbaiten jada irakurri duzun, ez duzun poema, ez da? Hori da, baina azkenean hori egiten dugu, ez? Handik eta hemendik hartu eta benga, gure galbaetik pasatu eta beste forma bat eman, Lehengoan, berriki saritu dute Angel Erroren itzulpena lana, eta betiko gaiei buruzkoa da, heriotza, denboraren igarotzea, maitasuna edo maitasun eza, eta klasikoa eman dezake, baina azkenean, denok idazten dugu gai hoiei buruz.
Bueno, klasikoetatik dator, Bera, liburua, alakoxea zen, klasikoetan inspiraturikoa. Bueno, ari ginen Alaska liburuaz, esan dugu izenburutik abiatu zela, edo enkargu batetik. Hori da, poesia orduak egiten dira Donostian urtero, eta beti izan naiz ikusle. Urtero joaten naiz, eta orduan idazten elkartetik proposatu zidaten hori, emanaldi bat egitea. Garbi neukan Zeberiorekin zerbait egin nahi nuela, ezagutzen nuen eta nahi nuen berarekin zerbait egin, eta horrela hori izan zen. Hori eta ni askotan joaten naiz Goierrira, klasera, eta gure eskualdea Goierrirekin mugakidea da, eta egun batean Alaska hoteleko neoiak piztuta zeudela iruditu zitzaidan. Eta orduan hori izan zen zaz. Egia autofikzioa den, ez da? Eske, ez dakit. Oroitzapenak ere alakoak dira, batzutan egiazkotza dauzkagun oroitzapenak, egiazki autofikzioak dira, esan hau gehitu ditugun. Gehiago esango dizut, horra Alaskan aipatzen da kaskagorri bat, kamarero kaskagorri bat, eta lenguan idatzi egin zidan. Orduan existitzen da. Bai, baina ez dut uste Orlando irakurtzen zuenik. Hori esan behar nizun, izan ere, fikzioa zen ala ez da? Aipatzen duzu, lanik etzeukalarik irakurtzen zuela, hor barran eta Orlando irakurtzen zuela. Ez dut uste, neoneko paritu beharko diot, egia esan ez dut ikusi, baino bai. Polita, zerbitzari hori zurekin harremanetan jartzea. Bueno, izan zen, elkarrizketa bat egin zidatelako eta argazkia egin zidaten, ez dauka libura irakurrita, behar bada orain bai, baina idatzi zidanean ez. Elkarrizketa egin zidaten, da atzekaldean neukan Alaska hotela. Bai. Tarduan berak argazki bat atera zion elkarrizketari eta esan zion, hau zen nire logela, kalo garai hartan, kamarairo batzuk eta bai, eta orduan, esan dio, liburua eman behar dizute, egun batean. Ze polita, iruditzen goza polita asko daudela, zelen ere pentsatzen ari nintzen, ez polita da, enkargu bat egitea, eta enkargu sortzea alako liburu eder bat, gaina poz handia eman dizuna, ez da, oso bide polita egiten ari da. Eta nazio... Horretik esan diazu, ez? Zure orain arteko liburuen artean salduena. Bai, eta medio guztietan atera naiz, poesia liburu batekin ohikoa ez dena. Eta nazioartera joan naiz, orain Indiara joango naiz Alaskarekin, pensa. Alaskarekin Indiara, hori ere polita. Hori ez dakit, elurrari buruzko poemak irakurriko ditut New Delhin, ez dakit, ze izango den hori. Patuaren anpetak. Hor badago este kontzeptu bat, asko gustatu zaidana liburu honen ingurukoa, eta da lekuen dolua. Izan ere, guztiok dauzkagu alakoak, seguru asko dolu eraiki gabeak, galdu ditugun lekuen ingurukoak, eta okerrezpa naiz mai barberri hartu zenion. Hori da, Reyes Ilintxetak egin zion argiarako elkarrizketa, eta karo, bera artzibarkoa baita, Abekoa okerrezpa naiz. Hori da, konturatu zen, herria edo parajeak galdu zituen jende horrek, ez zuela hitz egiten horri buruz. Eta gero egin zuenean bere dokumentala eta eskatu zionean jendeari bere ametsak kontatzea, karo beretzat, tokien dolua, ze karo, personen doluaz asko hitz egiten da, tokien dolua ametsen bitartez egitea, iruditu izan oso iraultzailea. Ze pasatzen da, poesia dela norbat, berak daukan pertzepzioa da amets kolektiboak edo taldeko ametsak, eskualde izaera bat daukalako, ez? Artzibar, eskualde bat da, de facto. Baina, bai, eta hortik atera zen, izan zen aldi berean irakurri elkarrizketa, neona ikusi, en fin, bai. Ba oso derra iruditzen zait. Bida, kotxean asko ibiltzen naiz, eta batzutan, Kotxean hainbat gauza bururatzen dira, ez da oso literarioak. Bai, nik 30.000 kilometro ditut urtean. Liburuak eta liburuak ditzakezu volantean. Bai. Teklatua jarri beharko duzu. Hori da. Zera, beste aipu bat zurea, liburukoa, elurretan urratsak egitea da bizitzea. Asko gustatu zait. Bizitzea zer da azkenean zikintzea. Bai, eta marka uztea, ez? Baina aldi berean marka horiek desagertu egiten dira. Ez dakit.
Badaukagu olako obsesio bat, eta nik ere bai, nolait nirea den zerbait usteko, edo ez dakit. Guk egindakoa estimatzen ote duten, eta orain hori oso edatua dago, eta zer esanik ez idazlen artean, idazlen artean lehia handia dago, jelosia handia, eta, pesatzen dut gremio guztietan, baina literaturan, sormen lanetan oroar, ez da, jendaurrean aritzen garen hon artean, nik ustutegoak beti handixiagoak izaten direla, aitortu ala ez. Bai. Eta zen moduz mugitzen zara? Jeloskorkeria horien guztien artean? Bakizu ze pasatzen zaidan, nik gutxi saltzen doala, baina ongi ikusia nagoela. Esan nahi dut, uruditzen zait, poeta on edo on txamarra naizela. Narratiba idazten hasiko banitz, orduan hasiko lirateke komeriak, ez? Baina enaiz lehiatuko edo enaiz sartuko niretako ez den espazio batean. Somatzen zaitut, inoiz baino patxadan handiagoarekin. Ez dakit adina den, edo ez dakit zer den. Elkarrizketa zahar batean irakurri dizut egunotan, esaten zenun, gustatzen zaizula idaztea, ez ordea, elkarrizketak egitea, liburua saldu behar izatea, oso eroso ikusten zaitut azken aldian elkarrizketetan, eta plazan, nola baita esateko. Ikasi iten da hori ere bai. Eta bidaiek ere asko urduritzen induten, eta orain, ara eta ona joaten naiz, bai. Ederki ikasti, plazera izan da, zurekin solasean aritzea. Nire ere, bai. Txalo bat? Zein euskaltzain osorekin joanen zinateke gustura arratsalde batez kaina batzuk edatera. Mirian Urkiarekin, iruditzen zait deskubritu dudala oso emakume jator eta interesgarria. Zein euskaltzainekin joanen zinateke urtebetez hiztegi bat sortzera. Mirian Urkiarekin, ze bere arduratzen da zuzen ere hiztegia egiteaz. Baina nik uste dut aspertuko ginatekela. Orduan Adolfo Arejitari esango geniokela bizitaren bat egiteko. Euskal poeta asko aipatu zenituen euskaltzaindiko sarrera hitzaldian. Bakar bat eskatzen badizugu Jose Luis Otamendi eta lur bat zure minari. Hori da mugarri bat euskal literaturan. Poeta gutxi eta poema liburu asko dagoela esan ohi duzu. Zergatik? Badagoelako lehendabiziko poema liburuaren maldizioa. Alegia, jende askok idazten du poema liburu bat hainbat arrazoirengatik, personalak besteak beste, eta gero kontua da ezin dula jarraitu bere gertakizun hori edo pasatu zaion hori, pasatu delako, hain zuzen ere. Emakume literaturari buruzko mahai-inguruak horretatzen diozu. Zergatik, desgrazian erori nintzen esaldi hau esan nuelako, batzui ez izaien batere ongi iruditu. Uste dut nire gabezietako bat dela, ez daugadala eginda gogoeta feminista bat. Oso rudimentarioa naiz eta gauza gai horietan eta iritzia ematea zaila egiten zait, egia esan. Zure beste aipu bat, ez ezazu idatzi aurretik irakurri ez duzun poema. Nik uste dut funtsezkoa dela ongi idazteko irakurtzea. Ez pauzu irakurtzen, badago idazleren bat ezagutzen dudana gutxi irakurtzen duena, baina bere liburuak ez nituzke aholkatuko.